Bueno, kepa, gaurkoan pospozik gaude, sari bat jasoko dugu gaur. Zer da euskara saria? Berez euskara saria, sortu zen, hau da, 9. urtea banatzen duguna, eta berez jaupitzu jauke atara zuen euskara salia nolabait, norbanako eta eragileei nolabait eskertzeko euskararen alde egiten duten lana. Eta, urteetan zehar hainbat eragileri edo norbanakoei emon zaie, ze guk pentsatzen duguna da askotan lan hori oharkabean pasatzen dela eta olako errekonozimendu bat behar zala. Eta, oran, izen guztiak ez ditut gogoan olan, baina olan izen batzuk aipatzearren, Gabi Bazainezi eman genion uste dut lehenengo urtean, Gernikako ehatze erire eman genion duela 7 urte okerez banago, hain zuzen ere justizia mailan izan zuten burrukagatik. Igaz emon genion zazpikatu bertu eskolari, eta hori badauz, hainbat eragilere eman diegu, alde batetik Euskal Herrian euskarazekoan inguruakoak, eta beste norbanakoei baita. Eta hori litzateke egin bat euskara saria, aurten erabaki dugu 11 emotea. Eta zer gaitia galetuko dugu? Berez nolabait erabaki dugun, gehien bat, oinarrian euskara sariaren oinarria azken zinean da euskararen gatik eragile batek egiten duen lana. Eta guk pentsatzen du 11 egiten duen lana oso garrantzitsua dela, Bilbo mailan baita. Eta nolabait euskara bultzateko egiten dauen lan hori, nolabait errekonozitu nahi genuen, eta horregatik erabaki genuen saria emotea. Eta gu jaso eta posik jaso gainera. Baina, 11 jasoko du saria, azaldu oso zer gaitia, baina orain guk konpratu nahi dugu, benetan 11 ikusten dozuen edo ez dakit zer gaitik ematen diguzuen saria. Eta orduan, test txikitsu bat prestatugu erraza, pista 3 galdera edo, apur bat galdera gehiago botako izkizut jarraian, eta konpratuko dugu, 11 merezi duen sari hori edo ez duen merezi. 11 telebistaren aurkezlearen izena. Aurkezlearen izena? Bat edo... Bat, bota bat. Okerez banago Naroa Iturri badagon dinoz, da? Ane Zabala. Batekin konformatzen gara. Urrutiko etxea, Ane Zabala. De lenguan kale. Vale. Bat baino gaiago gara, batena. Gorka. Ez dugu oraindik ezagutzen, baina agian nor daki igual, bai. On bat da. Izanen da. Hernaniko hau, baina beti azten zaite bere izena, sentitzen dut. Naroa. Naroa, bai, Iturri. Naroa, Iturri. Nun dago 11 telebistaren egoitza? Telebistaren egoitza. Hor harrapatu nauzu. Bilbon? Egoitza, zauzota, nun? Etxibatzen daukazu zor. Deustun? Deustu ikastolaren aurrez aurre, eta ez da gindola den eraikina, baina... Eraikin industrial bat. Eraikin industrial batean. Iruña kalearen bukaeran. Paso. Deuston? Oso ondo. Bigarren galdera bai. Deustun ikastolaren parean. 11 telebistaren kolorea? Ai, harrapatu nauzu, berdea! Ai! Independentziaren kolorea, berdea. Gainera berdea. Berdea da, urrengo galderaren pista dau, Pista. Ze koloretakoa da 11 telebista? Berde! Hirugarrenean ba! Agosa? Berde? Oso ondo, berdea. Berez, berdea, nik nahiago nuke 11koa eta holango txuri urdinak, baina, berdea da. Ze zapore du 11 telebistak zure ustez? Limoi freskua. Nik esango nuke zapore bat, baina gehiago baituela, Macedoniantzeko bat dala. Mentazkoa. Fresko. Freskoa. Ona da. Gozoa. Mingotza ez, gozoa. Gozoa? Gozoa. Gozoa da, bai. Zapore, gozoa. Esango nuke igual vainilla zaporea. Euskara deitzen da lingua nabarro luma Euskal Herrian. Eta 11 telebista pelikula bat izango balitz, ze pelikula izango litzateke zure ustez? Tomate berdeak frigituak. El último tango en París.
askotan programak errepikatzen direnez, el día de la marmota, izan ziteken. Oso ona, ados horrekin. Horrek, lehen jakin ez dituzun galdera guzti horiek kenduko ditugu, eta honegatik bai ere zizu punto pila bat. Solo ante el peligro, batez ere. Ni positiboako hartuko nuke, ia komunikabide bakarra hola ikusentzunezkoa da euskeraz dekoguna, eta eustea ez da erraza. Eta marrazki bizidun bat izango bazan? Argi dago, laskau txiki. Zergaitik hori? Gutxitan jartzen dugulako, ez da? Hain zuzen ere. Ez dakit, Son Gokuren... Horrela indartsua, Indartsuren bat edo bai. Shin-chan. Zergaitik? Ez dakit, lehenengo atera zen. Adibidez. Ipurdia ikusten zaiolako beraz? Bai. Hulk adibidez berdea denez? Berdea denez. Ez. Indartsua. Baina, ameka oraindik ez da, indartsua. Bueno, bidean gaude. Berria, zankaste edo... Eta gero baditu, behitu, luzatu al naiz? Gustatzen zaidan eta gehien ikusten duana Bilbon nagoenean aste nagusian. Eta gustatzen zait, han egiten diren tertuliak, aste nagusiari buruz, konpartxeroak agertzen direla eta ikuspuntu ezberdinak entzun aldirela. Kukutsari buruzko gauzak egindakoak ere gusto dut. Hasiko orokorrean asko ez dakit telebistari buruz, baina bueno, ikusi dudana bintzat gustoko izan dut. Kriterio badeko jartzen dut, Kriterio bat badeko zu beraz. Hombre, jakine. Goldogak. Zer aldatuko zenuke Hamaika telebistaz? Aldatu ezer. Gehitu agian gauzak, baina une honetan ez nauzu errapatu zera gehitzeko gogoz. 12 pasatzea. Ondo gongo zan, ez? Aldaketa eta beraz ez, gehitu. Urratz bat. Vale. Deus, biziki hona da ogera. Deus, biziki hona da ogera. Deus, biziki hona da ogera. A ber, saio hauetatik eta 3 esango dizkizut zein da Hamaika telebistakoa. Salban Azazu, Kapitala edo Leku txiki bat izeneko saioa? Ai, ez dakit, leku txiki bat. Oso ondo! Leku txiki bat, seguro. Oso ondo. Huevo, ondo. Leku txiki bat. Esango nuke leku txiki bat, baina desde luego deskarteagatik, ez beste gauza batengatik. Leku txiki bat, bai, bada Hamaika telebistaren saioa, eta da umentzako saio bat, Ane Zabalak egiten duena, eta beste lagun asko. Opane, baina umen zerak ez ditut ikusten normalean. Hamaika telebistak zertan aldatu dugu zure bizitza euskaltzale bezala? Euskaltzale bezala, gehien bat euskaltzale bezala baino, gehien bat nik pentsatzen dut hitza ematen diola hainbat eragileri katea normaletan edo kate orokorretan leku ez dekotenak. Talde horretatik bai jaietan egiten ari zarien lana be oso garrantzitsua da, emoten diozue garrantzian dio jai herrikoiei, konpartzek bultzaten duten ezera ekintzei, eta nik uste dut gehien bat hori dela euskara mailan alde batetik komunikatzen duzuelako euskaraz, eta batez be hitza emoten diozulako hainbat eragileri edabide arruntetan edo ez dekotenak. Bueno, badauka dela zer ikusi, gaur egun. Zoriontxo ganaz. Beste aukera bada gitxienez telebistan jartzekoa, eta Hamaika kanala gitxienez ez dekot utzik, desde luego. Internet bidez adibidez? Bai, hori egan nuena. Zuk zer uste duzu, testa hau gainditu egin duzula? Gainditu duzu testa? Zer nota jarriko dugu zure testari? Gainditu dau? Oso ondo erantzun dago, oso ondo. Ondo ez? Bai. Nik uste bai. Gaurkoan danak gainditu ditugu. Ni saiatu naz laguntzen, baina ez neban ondo entzuten musikagaitik. Gaindituta, eskerrik asko.